Eguerdion, txorienetarrak, eguerdion, Miteli. Eguerdion, Iturreta. Ondo, baina apotxo bat harrituta nao. Iep, a ber, bota. Atzo esan estasun apoa ekarriko zinula da, nik ez dut aporik ikusten hemen. Enizun nargi esan. Inber duguna da, oiaskoa krapaudin erara musikekin, eta krapaudin, frantzesez, apoa da, eta ala nola da teknika bat, gero ikusiko duzu, oiaskoa txingarretan, sartai batean, leku guztietatik berdin egiteko. Ireki ingo dugu, eta, bueno, nik egia esan imaginazio handia jarri bazaio, Apoitxura daukan horrek esateko imaginazio handia berdu, baina, bueno, bai, ingo duguna, horako gaina, asmoa daiteko saltza pikante gazi gozo batekin, eta guarnizio moduan patatak klasiko bat. Baina musika batzu jarriko dizkigu labean erreta baita gozo puntu bat emateko, eta ero kombinatzeko hau pixka pikantea gozoarekin da. Hortik joango da, nirea. Berorrena? Nirea joango da, atzo erasan otzun, atzo astelen potentea eta gozoa alki gauela, eta gaur orekatzeko nik ekarriot barazki krema bat. Berez isa, kuiana, hau da, kuia krema bat, baina gero jarriko zau kurria eta koko esnea. Bera, zaukiko da ikutu holan eksotikoa, eta goxua, pikantia lehuntzeko ondo etorriko jakuna. Beraz, gaurko menua osoa, krema eta oiaskua. Bai, ordena aldatu aldu, gero probatu horrena zurea, baina, bueno, hortik joango dira gaurko sukalde kontuak, eta lehen errezeta horrela joango da. Labeko erretilu batean, patatak garbituta eta xerrata moztuta, kipula xerrata moztuta eta 3 baratxuri atal jarriko ditu. Honen gainean, oiaskoa. Hortarako bizkarrezurra moztuko diogu, gero olaren kontra zapalduko dugu, eta gatz eta piper beltz pixka bat gainetik bota ondoren, oliba txorrota bat, eta labera 210 gradutara. Saltza gazi gozo egiteko, jengibrea txiki moztuko dugu, pipermina txiki moztuko dugu, eta hau naziko du lapiko batean, limaren zukuarekin eta salarekin. Gainera, soja saltza eta estia ere botako diogu. Irekinaldi bat eman ondoren, 3 baratxuri txikitu eta hau ere gehitu. Oiasko atera eta margotu saltza honekin. Musikak erritik moztu, sartagin bat zu bizian jarriko olio txorrota batekin eta bertan gorrituko ditu. Olio pixkat gehiago, gatza, piperbeltza eta labera sartuko ditu. Biak egin da daudenean, atera eta zerbitzatu. Orduan, beto, hau gaina, jente asko guztio, erretilu hau, erabiltzen da, noski, gauza berotzeko labean, baina balio digu baita, haragi pieza batero gainean jartzeko, eta haragi pieza honen zuku guztian ora jongo da, azpian jarriko diogun guarniziora, eta izango dela, klasiko bat. Patatak inditut, azalda guzti jamar ditu, horregaitik, ondo garbitu ditut, hor txorrotan azpian, eta hau ekin ditu balan. Zerratan ero moztuta, eta hemen. Serra loditan. Serra loditan, hori, bai. Honek kontutan izan, 50 minutu ordu bete labean eramango duela. Orduan, kozinatuko da, lasai, hau ez da serra finetan inberrolako panadera moduan, ez, lasai egon, eta azala patatana jaten da, ondo garbituta, jan alda, nahi diozuela zurituta jartzen dituzu. Inungo arazorik gabe, errezeta hoiteko berdin da. Eta, gero, kipuleta eta 3 baratxurietan. Ona botako ditu, eta gero gainean, ikusiko zue, igelitxura ea hartzen duen gure oiasko honek. Zuek esango zue. Hori hartzen da krapaudin teknikatik. Krapaudin teknika dator, krapaud frantzesez, ez dakit lan pronuntziatzen dan, baina apoa nahi dauelako esan, eta itxendan oiaskoekin da, apo itxura eman, azkenean zapaldu itxenda, eta lortzen da, zapala egotia, ezurgabia, txikitsua, ezurgabia alde baten, behintzat, eta horrek itxotza, apo itxura emon. Ikusiko, gero igual imaginazioa behar dan edo ez, baina gainera gero esaten da eurek itxen zabiela arrautze egosixan txurixakin eta boiur batzukin itxen sotzien igelai begixak eta orduan, horrek eroia emotezotzen. Horren besterainoko eskara igelan itxura. Bai, arte pixka sartzen zuten. Gaur ez da hori ingo. Ez, guko lakorik ez. Zez oso. Bai, baina gozo. Gozo bai. Soso bai, baina gozo. Eta soso, bestaldetik ez, botako digun saltza honekin, benetan bixi geratuko zaigulako, Oso, ondo. Eta oiaskoa bada ez, aragixen artean nik uste dut, arrakasta geixen daukana, edo... Gehien jaten dan mundu ez, oiasko toki guztietan jaten da ez. Eta gainera, kirolarixek maite da, umiek nik ez dut ezautzen umeriko lan oiasko ez jaken ikustaten, ez? Dauz igual beste aragi batzuk, putxo bat fuertiagoak dienak, edo beste modu baten kosinatzen dienak, baina oiaskoa danak daukagu gustoko, eta jaten dugu plantxan, jaten dugu gixatua, jaten dugu labian, eta kasu honetan krapaudin erara. Eta bi eratako oiasko jalea daude.
Bai, zentzuk, txurixa eta horixa. Ez, paparzaleak eta izterzaleak. Ja. Ze egia da, nik berdin zait, Hor badaude batea, Baina badauz batzuk, bakarrik izterra eta paparra, lehorra iruditzen zait. Eta bestatzuk kontrakoa, nahi dute paparra gustatzen zaie, ze hor dan haragia, eta ez da izan. Baina, bi talde horietan banatu aldira, bai. Etxe baten, edo behintzat bikote baten egon bidiera, bi aldetakoak. Bai, Ze gure bestela, oiasko erre bat itxen dozu domeka baten, eta bixoi gustatzen makatzu izterra, bale, izterra duakotzan dako, baina, da, umiak ukitzen mozu, da, bixoi danoi gustatzen makatzu izterra, izterrak danontzako ez dauz. Ero iztarrak erosi bakarrik. Arategira joan da iztarrak erosi bakarrik. Eta egisa da, geixenetan jendia esaten dela izterzalia, dakola, ez dakit, suku geixa daukolako. Ni gehiago gustatzen zait, ni izterzalia nahi, baina... Ni paparsalia. Eta ni pentsatzen den, arrara xamar nintzela, zen nire txian ni bakarri nintzen paparsalia, joan nintzen arte, bikotiakin bizitzen, eta hura bai paparsalia zen. Da nik izan ale, akabo. Orduan, oin txitzen dugu, ontxe, bixo bakarri gauzela, oi asko zua itxen dugu nian, paparrak jate itxugolan saltzakin da entzaladakin, eta gero izterrak sobran, desein, eta horrekin, olako, fajita batzuk, edo kroketa batzuk, edo entxelada baten dako, da aprobetsatzen dugu. Beraz, momentuz bi gauzela, danok posek. Geixau izaten garenean, burrukan azibiko gara, edo, zuentxu gurasu esarela, ez da geixau... Nire txian, danak uste duten, ni paparzalea naizela. Bueno, armairutik atea behar naiz. Ez. Oie, ni iztarzalea naiz. Baina maite dietut pila bat etxekuak, eta beti, paparra nintzako, ze ondo! Aita izaten zanean, hori tokatuko zaizu. Bai, ez berazok umieit. Umieit, abikoti, bai, iztarzalea naiz, Vale, hurrengo areko. Bueno, izterrak erosi hurrengoan. Ite ditut, hombre, askotan. Bueno, hemen, ekusi oso, gatza, piper beltza, bota dio patata ekipula, piper berdean botal nahi badiozue, botal diozue, baratxuri atalak, eta oin, momentu baten azalduko dut, krapaudinera. Normalean errezena da, hartu, gure izekin hemendik moztu, eta hemendik. Badago, sofistikatu eitea, ezurra kendu eta haragi bakarrik utzita, izterko ezurrak utzita bakarrik. Hori da, lan asko hartu nahi du. Bestela, ipurdia hemen daukagu, luma eta guzti, ez dugun eskan behar, berdin zaigu. Eta, ingo duguna da, bizkar ezurra erdikoa danez, lehenengo, eskumako aldetik moztuko dugu, eta gero saldarako gorde. Saldarako, ero... Hori? Nahi duzuena, baina guk ez du erabiliko. Zapota ez, gurate esan, hori erabilik alda, salda baterako, oskaioan gorde, da etzalda itzen duzuen urrenguan. Hori da. Hori, bota ze bestela, gastronomiko kibe, ez da hain interesgarria. Nire bikotia, bada, ipurdi sali, labian erreta dagoenean, beti, eta bada, jente bat, egia da, bada, ipurdia badukala gelatina puntu bat, koipetsua, eta... gozoa dana. Interesgarria bai. Guk, hau ez du behar, saldarik ez dugun ezin behar, kanpora. Egalak ere, puntak kendu ingo izkiot, eta orain, erakutziko izuet, zer dan, eta zuek esango duzue, ea, batzuk bai tximeleta erara esaten jake, Krapaudin, apoa, tximeleta, lan, zapal jartzia. Hau, Frantziako sukaldaritza xumean, da asmatuta, azkenian, berua geixau aprobetxatzeko, ez? Bai, danera iristeko, eta ikusten zu, holan egin da, sartaian ere, inalduzue, sartaian hartu, alde batetik, buelta eta bestaldetik egin. Eta honek, igalitze itxura daukala? Bueno... Gero, begixak jarritxa igual. Igual. Bueno, oin ingo diogula, holako garrantzitsua masajea hon bat ematea. Beti hasiko gara, bihotzerantza masajeak, gure gorantza ingo diogu, eta gero, gatza eta piper beltza, eta alabera. Bihotzerantza hori masaje normaletan da, honi nik uste dut, berdin saiola bertan, nola egiten digu? Nik uste dut bai, ez da kexatuko. Bueno, 18. mendian, krapaudin sukaldaritza teknika hau, azten da zabaltzen Frantzian, parrilla hobetzen daan einean, eta pasatzen da landa eremuko errezeta bat izatetik, errezeta liburu burgesetara pasatzen. Beraz, bilagatzen da, olako errezeta fin bat. Ez, lehen zan, sukaldaritza xumean, sua da gehiago aprobetxatzeko, eta hobeto itxeko, errezeta praktiko gisa, eta gero pasatzen da sofistikaziora. Berez hori zenba gauzakin pasatzen da, herritarrok asmatzen da biena, xumea dana, eta gero palaziotara eltzen dana. Atzo esaten genuen, Patrik, gaur egun, gertatzen nahi dana, babarrunak eta gauza eleganteak, olako gauza xumean jatera, jentea, jatetxetara juten dala. Etxean, ja,
holakorik ez dute prestatzen. Hori da. Eta teknika honek daukan beste abantaila bat, da azala kurruskari geratzen dara. Egia esan, hau, kanporatza usten du azal guztia orduan, beroak danean ematen dio. Bestetara izue beti, nik egia da, egiten dudanean etxean, eta ondo egitera juten naizenean, lehenga etzanda alde batera, gero etzanda bestaldera, eta gero azkenean goraka begiren behar dana. Baina hemen, buelta guzti horiek ez dira eman behar. Masajiaz gain, gero, buelta. Buelta, animatu. Bueno, guk hau patri oin, labea daukat 210 grautara. 210, eta nik gomendatzen dut, haizearekin eitea erretzen duzuenean aragia tolako gauzak. Eta joango naiz gainetik gero igurtziko digun saltza hori egiten prestatzen joango gara. Orduan, labera doa, gero atarako du, eta masajeaz gain, ingo du, tatuaia bat ingo du, margotu ingo du. Orduan, labera eta venga, jarritzen du. Bai, zigorrek ontsa erabiliko dau fruta. Eta egixe da, fruta eta aragisa erabiltzea, sukaldaritzan, asko ikusten dela, batez be eizan nik uste dut ikusi izan dugula, baina txorieren hemen ekarri ditugu errezetak, oiasko errea sagarrekin, ekarri dugu txerrixa ananarekin, ekarri ditugu, olako pila batez, arkumia granadakin, fruitu gorrixekin, eta hor lortzen dan kontrastea, da ikusgarri izan, niri pila gustatzen jatena. Hori ez, ikutu freskoa, aragisak daukan gantzakin. Baina ez dago edozein frutak balixo edozein aragitarako. Nik uste dut kreatibo jartzen bagarela, bai. Baina badauz batzuk aproposauak dienak beste batzuk baino. Adibidez? Zuk adibidez, oiasko bati, zapore leuna daukana printzipioz edo suabia dena, ze jarriko zut? Ni zagarzalean ez oiaskoarekin. Nik oiaskoari zagarzaltza askotan egin izan dut, eta txorienen, nor izan zen, zaize zagardotek etorri zan, da egin ziguten baita ingen duen oiaskoa zagardoerara, noski, zagardote begi batekin, eta arek ere, zagartuaz gain, zagarra botatzen zion egiten duan moduan, eta ni pila gustatzen zain. Patatak jartzen dituzunean panaderara, patatak, tipula eta zagara putxo bat. Nik saltzan hori izaten da, eta gero egiten da, desegin egiten da, zagar guztia, konpota antzeko bat egiten da, eta ikutu oso asko gustatzen zain niri, nola gatzen. Din, asmatu duzu, zagarrak emototza freskotasuna eta garrastasuna. Baina, behitunik, nauen pentsauko, oiaskoa ondo geratzen zela mahatxekin. Mahatxekin beteta ingen nuen, uste dut duela urte batzuk, iztar batzuk oiaskoarenak matzekin beteta. Uste dut baietz, ondo geratzen ziren, emote dut zara, puntu, ez dakit, dotoreago bat edo. Eta gaur egun, gaur musikak jarri bitxugunez, musika erreek, bebai emote dut ze, zapore hori udakua, udako kutsua, eta hori oiaskoakin. Gero daukau txerrixa gantz gehiago dauka, orduan fruta, desberdina joango da, bihatze ditugu zapore batzuk, orekatu inbiditxuzenak, txerrixan gantz hori. Adibidez, ananak, holan saietzetan, hemen inga, olako errezta bat asiatikoa izan zala, hori txarrixa, piparrak, anana, eta holan saltza batzuk, hori arrozakin gero kombinatuta, ez dakit akordatzen zaran? Bai. Eta hori oso goxua zauen. Beraz, klasikoa zeintzu die aranpasak, txerrixakin, eta gero sagar berdeak. Sagarra danak ingatzen da, bai, eta ez dakit holan tipikoa dan edo, irudixa behintzat daukagu buruan, holan txerri bat erretzen, eta aguan zer dauka? Aguan sagar bat daukala. Beraz, hori ikusi egin badugu behintzat edo gure imaginario kolektiboan. Baina balio ez duela balio, esertarako. Ni beti pentsatu izan du, zer egiten du sagar horrek hor. Pelikulatan beti agertzen da. Bai, oso politia geratzen da. Egia da, oso ikusgarria da, eta hori, baina ez du balio, ez dakit nik ez diot, ez dakit zaporek, ze horrek ez dut uste, zaporek, saltzan ingo enon, pasako zion, baina hor, erretzen ari garen, txerri baten, hor, ez dakit, zagarrak, nik uste dut ez diola, ematen ezan. Bueno, Patri, nik hemen jengibrea zuritu eta desente ikusten duzu, aldan txikien moztu ez, labanakin ez pasaetan ematzen, honekin birrindu iten duzue, eta listo. Baina gero hori, limarentzat behar dudanez, gorde ingo dut. Oin ikuste duzue, potentea geratu behar dela, eta pipermin hau, lengunean honekin lantzen ibilin nintzen, eskuak ernituen garbitu, gero, ez dakiz segatik, ahora eraman nuen, ez da zerbait probatuko nuen, eta oraindik pikatu iten zian. Hori, sukaldarien lehengo maia, zigor.
zuk jakin inbiko zinun. Ja, badakit, baina momentua ez dakizu zaudela ortopeda gauza bat emestean. Ausarta sentitzen zara da. Oso, gora etortzen zara eta esaten duzu. Ala, venga, aldut, hau pasigor. Eta gero, gero pikante gustatzen zeu. Bai, gero, zigor, arkumia, holan aragi fuertiagoa danez eta zaporez, holan sakontasuna daukanez, zerekin kombinatu. Nik aran pasa batzuekin jarriko nuk arkumia. Aran pasakin? Beteta egin izan dut, arkumia izterra. Bai, oso ondo doia, eta gero horrek biditzu, alde batetik edo fruta indartsu hauak, honek pikuak, lehorrak, edo granada, edo zaporia lehuntzeko beste batzuk, adibidez, udareak erabiltzen dira asko arkumiakin, goxuak, eta ahatea, nik uste ahatea, badura fruta bat, ahatearekin beti etorte gatzula burura, ez? Bai, saltza famatu bat, nola da, uinazten dana, la mia zu, Sara? Laranja. Ez, ahatea laranja suku hau, lan suku saltzakin, tipiko izaten da, txorienen egin izan dugu, eta, bueno, hainbat jatetxetan, errezeta holan oso frantzesa dana. Tipikoa, oso tipikoa dana. Eta holan, zeo zen nahi baduguin antzerakua, baina laranja erabili biharrian, mangoa bebai aldugu erabili, zapore exotikoa eta ematen dutzala. Ahatea bebai, ikusten da asko fruitu gorriekin, ez? Ahatea, igual ez gixatua, baina ahatea hori, foa edo itxendozunean plantxan, ahabi batzuekin, edo fruitu gorri marmelada batekin, beraz, fruitu gorriak behatxai, hortxe sartze ditugu. Vale. Eta txala, nik egia da, txala, edo behia, nik ez dutela frutakin, uste dut, inoiz pejaten. Bueno, nik egia esan, beste beak ere esan dituguna frutarekin, zer gutxi, Gutxitan. Tokatzen dalako guarnizio moduan, nola, baina gure etxian guk egiten badugu, fruta azkenian da gordini beti. Fruta postrean. Edo entzaladan, bebai, oso ondo geratzen dela. Bueno, piperminai, Patri, asiak endu dizkiot, pikante puntu extra hori nahi baduzue, asiak utzizkiozue, eta bere txiki, eta barrura. Gero gehituko digu, soja saltza, estia, eta limen azala, eta zukua, eta, bueno, prest izango genuke, irakin aldi bat eman da gero, eta baratxuria botata gero, prest, hor barruan, ja, protestan da bilen, oiasko hori margotzeko saltza prest. Oso, ondo, listo. Kombinatu ditugu animaliak eta fruta, ez? Bai. Badauz, bebai, animalien munduan, badauz, kombinazio bereziak, euren animalion artean, Nik uste dut berezixena, izango zala ornitorrinkoa, ez? Ematen da, aprobetxamenduzko janarixa izan dela, sobrau jatzula, hau da, bestia, danak elkartzen zizula. Ahate bat, gero ez sobratu zaizu. Ahatearen mokoa dauka, kastore izatza, eta igaraban hankak. Berez, bueno, horre, horako nahazte borrazte bat. Mix oso arraroa. Hori da. Eta, Tasmaniako eta Australiako tipikoa, eta da, ugaztuna izan arren, arrautzak ematei. Ja, bai. Eta, kontatu hemen esnea nola ematen dien, ez da euskatitiak, baina bere azaletik esnea txupatzen dute bere umeek. Orduan, azalera muturra gerturatzen dute, hemen sabela aldean, eta hortik txupa gaiten, esnea ateatzen zaio. Bitxia, benetan. Hori bai, animali. Bai. Bitxia. Ostra, legun ikusi nuen, olako dokumental bat animaliana, nola dau, jirafan familikoa dala. Bai. Bai, horre dauka... Okapia. Okapia, dauka jirafan burua, eta adarrak eta honen antzekoak, baina zer daukan oso bitxia. Zebran marrak. Mingaina horren luzea dauka, bere belarriak mingainarekin garbitzen dituela. Saiatu nintzen ni, Ez da un modurik. Ataratzen dau, Patri, ikusteko da irudia, atatzen dau beren mingaina, sartzen dau hemen, ras, garbitu eta ez tozu garrez makiltxorik, ez. Eta irudia oso, benetan, bueno, sukalaritza programaterako, agian ez da berena, baina, graziosoa. Bai, graziosoa da. Baduk bat, hain grazioso dana, non fenomeno kultural bihurtu da Japonian. Zein? Eta da, katu beldarra. Esaten da, Hello Kitty aurpegisa daukala. Horan da, marrazki bizdunen antzeko aurpegisa daukala. Eta, Japonian bihurtu da, ilustrazio, jostailu eta adierazpen artistiko guztixen protagonista. Bera, omen da, bueno. Nik esan ikusi dut, sartzunez, eta Hello... Baita, imaginazioa behar da. Patri hori apoa bada, hori Hello Kitty da.
Hori da zigor. Guk ezin dugu ez esan, ze atzo apoa esan gauen, beraz. Bai. Nola, frantzesez apoa deitzen zaio, ez? Orduan, zerbait izango. Bueno, azalak, hemen, ja, listo, eta zukua behar dugu, zukua, barrura. 2 limen, zukua. Oso ondo. Eta kombinazio bat, bueno, beste bat badau, baina fikzioarena da, berez umeak kontuz ontxe kontau biotenakin. Spiderman ezin zarete izan, arma batek pikatzen botzu bez. Baina izan behar da, arma radiaktiboa. Claro, oran gertatzen da, baina... Hauei ez zuten arma radiaktiborik aurkitu. Hor badaun notizi bat, Bolivian, Potosin, joen ziela 3 ume, 8 10 da 12 urtekoak, eta utzi zien ziztatzen arma beltz batei, alargun beltz batei. Orduan, hortik 10 minututara hasi ziren txarto sentitzen ze. Karo, eurak nahi zabien Spiderman izen. Claro. Ikusten nolako arma bat. Zeinek ez du maite Spiderman gaina. Oso pozoitxua da esan zabien. Bueno, guk hemen lortuko dugu, gero, Spiderman bihurtzea. Eta, oso gaixorik jarri ziren. Bai. Eta, gisa da, jende asko pentsatzen dagoela, arma hau hilgarrixa esan laikela, ez da hilgarria, baina oso pozoitxua da eta komplikazio asko alditxu izan. Beraz, lekzio bat ikasi zabien behintzen. Bai. Kontuz, alargun beltzarekin. Hori da. Koiarakada bat, estia 2 soja saltza eta irakinaldi bat eman behar digu honi. Irakinaldi bat, sekero baratxuriak gordine sartuko diot, sekero baratxuriak indarra ematean nahi diot, eta gero izango da, hau, irakiten duenean, bota ingo du bertara baratxuria, eta ingo duguna honekin, oiasko atara, eta margotu. Eta bakarri falta zaigu, gure guarnizioa prestatzen jutea. Izango dira, musika batzuk, sartaian ingo juna, gero labean bukatuta. Erreza. Oso, no? Da zu txikisa zinean, basauen Spiderman, hau berandu etorri zan? Bai, esitu. Ez dakit markatu zigor, etzan molestatziarren. Ni tor salia nintzen. Jakin salia. Ni tor gustatzen zitzaidan, bere maiuarekin. Gaina, nik gaina banaukan, torren antzeko zera, maiuakin ibiltzen nintzen. Baserrixan. Osabarik entzen nio maiua, eta osaban ibiltzen, non da horire maiua? Eta zigorran ibiltzen zan, bere sokatxo galotu nion, daulan moitzena bere modana. Zelako bilurra handik urbil ibiltzia. Zoa. Pitxu niri batzutan bilurra emate ozta, herriko plazatik pasatzea, umiak futbolera jolazten da bizenean pelotak eskoteko. Imaginatze dut, zu, oindala, 40 urte maiu batekin lotuta da... Ez dakit difidatuko nintzen asko, hortik aldamenetik pasatzen. Bueno, ezu, eskatuak, eschakurrak, inungo animalerik etzan pasatzen egon dut, ez da zizeatik. Oroan jendia ez molestatzeko itzen zinu. Bai. Bueno, ikusta, gehiago zinera komiki salia, ez? Oso. Gehiago Disney salia baino? Honen, Donalden eta TVOak eta bagen euskan, zeuden, eta horrek, baina Donaldenak eta bakarrik, Tio Gilitokin eta hori, aberatza Tio Gilito, dirupila zegoen. Baina honek Marvelekoak eta gure garaian holakorik ez zegoen. Bueno, baina ikusten zinen Spiderman, Thor eta... Horrek edanak eusi ditu. Holakoak, baina gehiago zinen holakoak edo Disneyena? Ni Mortadelo eta Filemon. Ni Mortadelo eta Filemon oso salea, Obelizenak denak eta Tintinenak ere denak. Oso ondo. Ze, bueno, Disneyek egisa da, animazioa markatu dauela mende baten zierez, aurten itxeitxu 102 urte, eta gainera gastronomiakin badauka bere lotura. Ze egisa da, historiotan, janarixa hor tartian badauela. Gogoratzen baditxugu, La Bella y la Bestia, ederra eta piztia, euskeraz. Famatuena da, gazta suflea. Ez? Badau Lumier, zerbitzariak hau lanpara bat zanak. Hori da, bai. Bere banketea prestatzen dauen momentuan, ara eramate dutza, Javiei, gazta suflea, da olako bankete bat harrigarrixa dana. Gero, Alicia en el País de las Maravillasen, zagertzen da? Hor, te bat ero ez dute... Bueno, teak eta pastak horrek zaukien botere berezixak, baina nabarmena beba izan, ez urte betzetze tarta. Bai, hori guzik. Eta gaina abesten sotzien, da, bueno, hor jokatzen dago ez, humoreak, psikodeliak, eta bada pelikula bebai, bitxia, ez dakit umientzako geixau dan, edo helduentzako, baina, bueno, niri pila gustatzen gata, Alicia. Dauz pila bat esaten duzula. Gero, badaukatela, umentzako ematen dituzte, baina Disneyk pelikulatzuk hartu izan ditu, umentzako moldatu dituela, baina benetako ipuina gehiago zijoan beste toki batzutatik. Gehiago helduentzako, zan. Bai. Gero daukau Mary Poppins, hau Britaniarrea
esanez, imaginatzegu atzaldeko bostetan zehartuko zauen. Te bat. Tea, Bai. ez? Bai. Eta Luka, italiarra danez, Bai, honek jaten zituen, zerbait pesto erara, ez da ize pasta motan bat. Trenete pesto erara, eta hor lotzen zituen, uda, familia, eta Italia, eta bai. Politxa da. Itxen badugu noiz baitxolan Disneyeko errezeten sekzioa, hor sartuko ditugu, bat baino gehiago. Zeran doia hoi askoa? Doia, boneukan, ikusten zuen, ja, hasi da, pixkanak hartzen. Bai. Eta oin, asmoa da, horrela, margotu ingo du. Eta, pinportak geratu behar dire, baina ondo bildur gabe margotu, Zenbat aldiz margotu bida, joan osara? 2 aldiz, atara ingo dut, eta hartu eta eman ingo diot. Hau, guztira esan dakoa, 50 bat minutu eramango ditu labian, eta 2 aldiz, hartara ingo dut, eta pixka margotuko dut. Oin, musikak ingo ditu dana da, hartu eta salteatu ingo ditut hemen pixka bat, eta hauek ere labera, eta biak ingo dira labean. Orduan, hau hemen, eta guzti duzu, suku hau baita, bera jungo da, bai, bestela hemen, likido pixka bota behar genio, baina gaur, suku eukin duanez, bota behar nionez, ez dio bota likido. Orduan, hau, labera, eta musikekin jarraitzen dut. Oso ondo. Musikekin eta Disneyeko pelikulekin, badau bat ezagunena dela, hain sukaldaritzak dauzela tartian. Espagetina. Ratatouille, esan minauen. Ratatouille. Sukaldaritzak dauelako hor, beraz, da protagonista bakarrik ez platera, baizik eta tematika osoa, eta Ratatouilleen, Ratatouille, hau da, Frantziar erarako pistoa. Zigorrak esan dagoena da, La Dama y el Vagabundoko espagetia... Hori oso irudi. Aragi bolakin. Oso klasiko dalako. Hola, itxen zituen da, gero. Eta batu egiten ziren, zer polita. Zer romantikoa. Hori, etxian itxen bazu, ez da usain espageti luziak, beti lehen hau moztu itxen dira. Zaiatu izanaz, baina... Eta ez, lehen hau... Ez da izan teknika... Agian gertu jarri bar zinen. Agian, bai, probauko. Agian gertu jarri bar zinen. Bai. Eta badau bat, nik hau, benagoen gogoratzen da, zuri asko gustatzekatun Sushia Disneyeko pelikula baten agertzen da. Bai? Zeinetan? Monstruos S.A. Han zauen olagarro bat. Bai, tabernara sartzen dira eta topera lanean sortzi hankakin. Bai. Guk Monstruos S.A. biak ikusit dauzko. Monstruos S.A. eta Monstruos S.A. University. Bai, hori itxen gaben beti bromak ze, da M eta U. Eta nik Arrasateko Mondragon Unibertsitatean ikasi gauen, eta bertan bebai MU zan. Eta bai, Monstruos Universityn guria da. Bai, Gure Arrasaten dago oinarrituta, bai. M1. Bai, eta zer esaten zu bakarrik MU gatik, Ez monstruoen kontu hori, ez daukaz ikusirik, ez? Hori da. Eta badau bat, daukara zer ikusixak gaurko errezetakin. Nik pelikula hau ez dut ikusi, da Disneyeko olako, pelikula berrixetako bat, eta da Tiana y el Sapo. Gaur Tiana eta Apoa gaur oiasko daukagula. Bai. Eta, zuk ikusi duzu pelikula hori? Ez, hori ez daukat ikusita. Princesa Baltz bat dana eta agertzen dana Apoa eta... Nik beste ez dut ikusi, da berrixetakoa. Eta bertan, itxin ditu New Orleanseko gastronomia tipikoak, eta itxin ditu olako beinetak edo olako donut txikitsuak, tipikoa dienak bebai euren sonaldekoak, eta bola xen, beraz... Joku ematen du, Pelikula eta janadixa oso lotuta dago. Guk kontutan izan, tengo denboraldirako, egon ginen pentsatzen, astean, ostiralean famatuen bideoa gero, geneukan zinemarekin lotuta, asteko egun bat, non pelikula batetik hartutako errezeta bat sartuko genuke. Eta ematen du jokua, Hemen egin izan dugu, Egin izan dugu, batzu baina ja, tal moduan nahi genuen sartu, ja. Tal moduan ez, baina egin ditugu Pulp Fictioneko Big Kahuna, eta egin ditugu olakoak desente, beraz, iradokizunen bat aldi daukitzen badozue, txoriene, abildua, eitb.eus. Eta bestela, famatu emate faiatzen badigu egunen baten, hartuko du pelikula famatu batetako errezeta. Beitu ona. Jokua badaukago. Bueno, holako kolorean edo eman, pixkat gorritzea, gorritzen musika gorrituko ditugu, eta gero, gatza eta piperbeltza ere botako diogu, kontutan izan da, gaurkoa, ez da, la postre bat, holan, karamelizatu inbar da, eta hau ere, labera oiaskoarekin batera. Oiaskoak 50 bat minutu beharko ditu. Orduan, hau sartuko dut, eta 10 minutuan musikakin daude. Orduan, ontxe gatoz. Bueno, lagunok, hemen daukazu emaitza, musikak erreta, oiaskoa
igel itxura sapoarena perfectoa. Pasada bat. Hemen, patatak azpian eginda. Bitxu, konturatzen az gaur, ez dugula burrukan ingo, ze ni papar salian az, eta zu izter salia. Bale. Orduan nola geratzen gara? Bai. Bale, bikain. Bako txandako bat. Venga, patata batzuk hemen. Musika erdi bat ere hemen. Hau jarriko jat. Eta erditik. Osai. Eta zu paparra emango diozuta nik... Dau behar tasixakin. Nik oiaskoa mosteko. Beti, Marko Poion asadorian zela itxezabien. Artasixakin. Honena artasixadia. Honekin mozten da, hori bai. Gero kars batzuk, eta... Listo. Zer batzuk? Karsak hor, Marko Poion ebitzen. Hori zure sasoia, ni zarra bana, nire sasoian karrak ez zien, egon. Ez zien, oten, ez. Gu juten ginen, gure karraken juten ginen. Eta, bueno, hemen daukezue, gure oiaskoa krapaudin erara musikekin. Eta hau, haber nola jartzen dugun. Zei horra. Saltza Zapi bari. bat nahi? Paparra nun jarriko izut? Karo, nola, zu nondik erasotzen dizu paparrei? Ba, hemendik. Bai, Hola, ningo zatitxo bat. Tak. Ze ondo, iztarra gaur. Gaur bai, ez? Gaur bai, gaur txorienen iztarra. Musika zatitxo batekin hartu. A ber. Pikantea... Ez dauka, ez? Ez teko, apur bat. Itxi. Pikantia lasai nire kremak aukiko dagoela. Bai. Bai. Kurri? Kurri gorria. Beraz, esan dugu. Krema eta oiaskua, gaurko menua, primeran. Segi gurekin. Ba, gure gaurko eguneko menuan, oiasko errea, modu desberdin baten, apo erara, eta engo kuia krema bebai, modu desberdin baten, kurria eta koko esnearekin. Errezeta, holaxe. Tipula 5 minutuz kozinauko, bitxartian, azenarixuak, zuritxu eta satitxu. Kuiakin batera, botako kasola baten, eta buelta batzuk eman. Gero koko esnea, kurria eta ura gaineratu eta 20 minutuz egosiko. Bukaerarako izango da birrintzia eta laranja birrindurakin eta kuia hasiekin zerbitzatzea. Beraz, krema bat, barazki krema batek bakitzue, ez daukala misteriorik, edo ditxu 3 pauso, lelena. Erregoste dituzu barazkixak, naiz eta batzuk zuzenianen egositxa, dana. Baina, bueno, niri gustatzen gat, erregostia behintzat tipula purtxo bat, porrua purtxo bat, horrek eman gotza saporia. Gero, barazki batzuk aukeratu, bueno, egosteko, eta gero bukaeran, saporia emoten dutzanak, ez? Batzuk gaztatxo pare bat, esnegaina purtxo bat, kurria purtxo bat, espeziak edo, eta guk, kasunetan, dana, koko esnea, eta kurri gorria. Eta lehen ez tozula aipatu, agian hemendik aurrera famatu egingo da, ahatea laranja eran aipatu duzu, bueno, honi ere laranja botako dio, eta agian norbaitek etxean egiten badu, gehiago gustatuko zaio, ahatea lortzea baino arrasagoa bintzat bada, kuia lortzea, eta koko esnea, koko esnea eskura daukagun zerbait da gaur egun, orduan, hau sartuko da, agian, ranking honetan lehen pustuan laranjarekin lagundutako errezetetan. Hori da, laranja batzuk itxen dauena da, kreman bertan egosi, eta hola, saporia bebai, saporiak indarra galtzen dau. Baina guk indago duguna da, ikutu freskoa bukaera bakarrik eman, zerbitzatzerakoan apurtxo bat gainetik birrinduta. Ara da, gustatzen makatzue geixa hube, sukua badu jendiak sartzeotzana. Salda erabili beharren, salda eta pixkat erdia sukua bebai sartu, horrekin, egia da sapore desente hartuko zuela larainan, alde horretatik, suku erabiliko genuen. Eta, kokoa da, nola esango dugu, hemen esaten da, txerrietik dena aprobetsatzen da, kokotik berdina. Kokoa, oskola erabili alda katiluak eiteko, ero nahi duzu nahiteko, mamia jaten da, barruko ura ere edaten da, gero olioa egiten da, kosmetikarako, kosinatzeko. Energiarako bebai, ez? Energia bebai hortik ataratzen da. Pila bat, koko azukrea egiten da, eta,
Bueno, danetarako balio digun jaki bada, egi esan nik aurreneko aldia probatu nuenean ez zitzaidan bat ere gustatu. Nik lehenengo aldia probatu nuena palmeratan, palmera koko. Bai? Ostras. Hola, ez da txarra, hori ni gustako jaten. Ni gogoratzen, amak esan dakoa, nien ez gogoratzen, baina txikitan gu izebake etxea kalpen zaukan, hor benidorren onduan, da, hankaletik postuetan ikusten genuen kokoa, saltzen dutela, horako pusketa koskoan, eta nik hori nik hori gurot, erosen mostan egon batean, ja, zera hau. Testura egia da... Gero, egia da freskoa eta ona ataratzen bazaizu, goxua dago. Baina zan, holako koko birrindu lehor koiaraka bat aguan sartzean moduan. Desatxe gina. Neiko, ez zitzaidan nola gehiagi gustatu. Eta, esan, hortik aurrera gehiago ez dut nahi. Eta esan dakoa, gero, palmeran, kokosko palmeran dastatu nuen, eta hor irabazten du, noski. Baina aukeran txokolate salean ez, txokolate... Ni bai, txokolatia zauzen bi palmera mota. Bata, boiuana edo apurtxo bat lodixagoa esana. Ni boiuana gero etorri da zerbait, ostorea. Ostoreana, ni ostore saleanaz. Eta ni palmera gustatu izan zaizki beti, Durango nik ez dituzten batzuk osonak, oin derrigortuta gaude, Lekeitioko palmera jatera, zuzendariak exigitu egiten digu, eta publizia egin bardu, Lekeitioko palmerak oso gozoak. Zoragarriak. Aukera nire etzako gozoegiak, azukre pixkan nik kendu ingo nioke, nire txokolatiai, baina oso ona daude, eta Durangaldian saltzen dituzte orduan, aukera daukau, saltzen da, ordena pare bat ero badauzkau, saltzen dituztena, baina egia da, gozogileak eta palmera oso onak egiten dituzte, eta ni, etorri nintzen nian 16 urtekin Gipuzkoara lanera lehenengo aldiz, gozote gira junta, nik oituran... 16ekin, etorri nintzen, uda baten, praktika egiten Martinenera. Eta gozotegi batera junta, guk orduan, astero, palmera jaten gendun. Eta palmeraik ez. Gurinezko opilik ez, da nik zama. Karolinaik ez. Zer da? Bien itze Karolina esate, orduan Karolina esatea berditzaitzaia. Baina palmeraik ez egotea zenean, baina, bueno, nora etorri naiz. Munduan beste puntara etorri naiz, ez? Uixe, laro kilometroi nituen honantza. Besterik ez eta ja... Gauzak aldatzen dio, bai. Bai. Hasi dire etortzen, horiek ere, pixkanaka. Hau, estan aldatzen da, hau izango zen betiko kuia krema, ez? Batzuk azenarorik ez dotze botatzen, baina hemen txeba patata bat edo gehitxu, urez estali eta egosi. Baina guk, kasunetan, putxo bat desberdin egin gau, ze uraz gain, jarriko zau, koko esnea, baina honekin dana egostia, gutxi zen, ze likido geixabia dugu, orduan, hau, aprobetxatzeko, botako hemen, ur berua, eta urakin egosiko. Eta nola ez, puntu exotiko eta pikante bat botateko, biedugu kurri gorria. Hor badau koiara haundi bat, kurri gorria pikantea da. Eta badakitzu... Hor dau pila bat, bilteli. Holan, jendeak kontutan izan dezan, hor pila bat dauela, eta hori botatzen badiozue, pikante salea basarete, ondo. Eske pikantea... Bai, oso ondo tortzea. Eta gaina hemen, kontrastea gau, kuia eta gozoa da. Hori da. Orduan hor ikutu esotiko gozo bat emango nion, baina... Eta egia da, koko esneak bebai laguntzen dauela hori, zapore hori lehuntzen. Kurri aldugu aurkitu bi eratara. Hautxean, edo krema edo, olako ore baten, pasta baten. Eta hor dauz horia, berdea, eta gorria. Gorria da pikanteena. Koloriak, da semaforo bezala, gorria da sutxu datorrela gauza. Orduan, kantidadia, bakotzan arabedanik, erdixa jarriko, bilurre moztazu. A ber, hemen, biteli horre gauzak, iturri eta lehen ezituen arabiltzen. Bero horri izan zen, honek txorien erakartzen hasi izana, eta nik, izango da hotzien botatzea modu, baizera. Eta egia, pikantea goxua da, eta kokoa pater izan da. Koko esnea botatzen badiola, koko esnea ez dala kokoan barruan doan ura hori gardena da barruan da ona. Hora koko ura. Hau, hartzen da kokoa, aragia eta birrindu iten da, eta hortik lortzen da. Birrindu eta gehi likidoa, ezberdina da, baina honekin ondo beratzen. Hori eta da oso koipetsua eta oso krematxua. Orduan, ontxe bideguna da, 20 minutuz egosten ustia, eta honek plo-plo itxia, eta listo dauene eta horreko gara. Birrintzen, ia birrinduta daukagunean hobeto etorriko gara zarata inbeste eziteko, eta gero laranjakin eta hasitxo batzuk egin zerbitzatzen. Listo. Nola? Ze pikante kutsua ia torten jatzen. Begixak? Ez, koko.
Kokoa etorri gatzo. Bai. Osa, begisak eskatzo gorri jarri behintzat. Ez, oraingoz ez. Hola, entzun da ez dakit, Biteli beldurra ematen diazu. Bueno, nik probatu apurtxo bat eta... Bai, dauka. Nortasuna. Hala, hoi nortasuna ditzen diote, gure garaian, hori pikatzen du, eta hoi nortasuna dauka. Izaera, nortasuna, bai. Finago hitz egiten da. Hori da. Eta nortasuna kolore gorriak aterako dizkigu? Ba, nik uste dut baietz, kurri gorria bezala jarriko gara. Oso ondo. Ja, baina, oin esan behar zuen, baina lasai. Larainaren azala botako digu gainetik. Claro, freskatasuna. Eta horre freskaga puntu bat emango digu. Ez diazu. Edo gitxi gorgi batzuk, edo, bueno, hemen alternatibak badauz. Berra. Hainbeste despikateko. Ointxe da estatuko, zen moduz geratzen dan. Bitu, pipatxuena gustatzen zait, holan puntu... Eta hemen bai, holakoetan, atzo ginen arrautzesnea, gaieta, biguna, ero ez, ogitxi gorkia kurruskari. Honek gauzetan, eta baini ogia, gustatzen zait jutea botatzen, eta ez hasieratik eta biguntzeko ez. Eta ero junt kurtsu. Claro, kontrastia itxeko. Eta beti, ba, oliba, holan, gordin, txorrota txikitxo bat. Beraz, listo, gure... kuia, krema. Ale. Biteli. Input zentxe, Ez, eman zu, eman. Lasai, nik hemen gidoia gauza behiratu behar dut. Eman. Baina, ze daukatzu bihurra, bero dagoelako edo pikante dagoelako? Edo bixo? Beroak ez dit beldurrek ematen. Ja, hausa, baiak erreta, hausa. Gero dator. Gero nire asiratik etorri jatea. Hola, pa! Esaten damon anestesia gabe. Pikantea, egizara gorritzen hasia zarela, Ena hasi gorritzen, baina badago pikante pixkat. Ena ez gorritzen. Ena hola gorritzen, Biteli, mesedez, ez esan berriro. Oso, goxua badago, baina bai. Pikante ikutu bat badauka. Pikante salia izan bizara. Eta, ez pasara pikante salia, ba, hobe apurtxo bat gutxi hau jartzen botzazu. Eta moldatzea daukatzu. Nekuko eguraldi hotzeta da, gorputza berotzeko, zora garria. Oso goxua dago benetan, eta gustatu zait. Pikantea, aukeran pixka gutxia, baina detaile txiki bada, Patri. Nik apurtxo bat gehiago igual. Bueno. Gehiago besta. Bihar jarraituko honen inguruan diskutitzen. Bihar jarraituko, eta gaian nik bihar, naiz eta betiko errezetak esan, hemendik tirakot. Nik aspaldi bakai horik ez dut ekarri esik. Baina, saltza berrian modu ezberdin baten imar du. Esnearekin. Baitu. Nik irakurritakoa. Ba, zuek piztu bixar, ETV bat, eta etorri gurekin. Bihar arte. Pikatzen da bat? Bai, asko.